Aizue, oso gazte ikusi edu baina. Beti bezain señorito. Ez dizu, nire izan esan. Teodoro Hernandorena naiz. 1898an Zizurkilen jaioa. Orduko praktikantearen semea. Baina gauzak zer diren. Enuen euskera Zizurkilen ikasi. Orduan izango nintzen Zizurkile osoan euskera zetzekin bakarra. Pobren hizkuntza zela esatezuten. Zeman mespretxu gure hizkuntzak. Baina, beharko bada ere ikasi nuen euskeraz eta gure hizkuntzaren alde gogor aritu nintzen lanean. Frankisten handik iesi, iparraldera joan behar nuen. Han ere gari gogorra ziren euskararentzat eta bertan ere tinko aritu nintzen lanean gure hizkuntzaren alde. Nola? Herriz herri, bertsolariek aurkituz. Nik atera nintzen plazara Mati eta Salvador. Bai, ondo entzuten Salvador handia. Ze bertsolari muska gure Salvador.